Kaixo, gaur IQ-Stars jolasakin gatorkizue. Oso jolas eramangarria da, guk kotxean erabiltzen dugu asko, eta gure kasuan haur oso mugituentzat oso ondo etorri zaigu. Kontzentrazioa eta logika lantzen ditu, eta denbora esente paratze dute unekin jolasean. Zertan datza? Kajatxo bat da, liburuxka batekin, hemen helburu pila markatuko izkigu, eta pieza batzuk. Izar kolorekoak, alde batetik bakarrik. Zertan datza jolasak? Guri hemen, batean adibidez, egingo duguna izango dela, helburu bat markatzen dugu. Goazen hori egitera. Izarrak hor jartzen dugun bezala jarri behar ditugu. Helburua berez, tabla guztia betetzea izango da. Berak pista batzuk emango dizkigu, eta guk beste guztia betetzen bukatu beharko dugu. Berak hau ematen digu, zein bar dugu guk beste bihutsuneak bete. Hau oso erresa da, baina gero ez da aurrera gojun, gauza zaildu egiten da. Adibidez, hemen jarriko genuke hau egingo dugu. Eta urdina azpian. Eta guk beste hau bete beharko genuke. Ez dakit egingo dudan, hau hemen ezin da jun, utxuneak egongo direlako. Hau hemen jun daiteke, adibidez. Eta hau horrela ezin da jun, horrela ere ez. Hau aldatu beharko genuke. Horrela dena bete arte egin beharko genuke. Beraz, oso jolais entretenigarria da eta errez eramatekoa. Oso gomendagarria zuen aurrentzako. Ez dakit 6 urtetik aurrera jartzen du, gutxi gora bera gure etxean ala jolasten da. Beraz, badakizue. Jolastu, probatu eta gozatu.